Irlandako bidaia zoragarria izan da. Aukera oso polita izan dugu beste herrialde bateko kultura bat ezagutzeko. Eta azken batean, nire ustez oso kulturantzekoa gara, naiz eta oso urren bizi. Yes, it's been great to be here and to see our culture their culture from a different point of view, because we haven't seen it as a tourist. We have seen it with native people from here, so it's been great and a really great opportunity. So we thank the Basque government for this chance that we had. Eta espero dugu Eusko Jaurlaritzak saria hau antolatzen jarraitzea, oso aukera polita delako, herrialde berri bat ezagutzeko eta gainera beste lekuetako pertsonak ezagutzeko. Esan nahi dut, Euskadiren barruan lagun asko egin ditugu eta azkenean pertsona berriekin leku berri bat ezagutzea oso polita da bizitzeko.